bidai guztietan gertatzen dira ez, ezusteak eta ustekabeak, baina, bueno, hau da denbora guztian, sorpresak dira. Sorpresa, baina, bueno, txarrera begira. Dira bi protagonistak, eta bi protagonista horien, euren helburua bai da bidaiatzea, baina atzetik dagoen helburua da, zaiteke, nesketan aritzea. Nesketan aritzea eta, konkista Europaren bat lortzea, lehen, zaiteke da, euren bidaien tan batalloa dela. Eta, eta hori da pizkat, ea lortuko duten edo ez, neskaren bat, konkistatzea. Horregaiti da, izenburu horregaiti da, izeneko tren batean, hori, euren barneko desida beste bat da. Da pizkat, iaz eta honitzen pizkat, bidaien anekdotario bat egiten, hau da pizkat, bidaietan eta gertatzen diren anekdota eta ustakea betxarren pizkat bilduma bat egin nuen eta forma literario bat eman nion, eta elkarra argitaletzak eman dit aukera, zaiteke lehen zatia, hau da gazetako bidaietan eta gertatutakoa argitaratzeko eta horregaiti da bidai bat, baina interneta existitzen ezen garai batekoa da. Orduan, ez zegoen internet, ez low cost hegazkinak, ez internet bitartez erreserbak egiteko aukerarik, eta orduan, pizkat, balio du gaztendako da ikusteko, lehengoa eta oraingoa, horrela aldaketak. Eta, bestelan, estilo bai harina da, ez dakitxe, humorea lortzen dudan transmititza, baina, hori da helburua, humorea entretenimentua lortzea, eta pizkat hori, 30 egunetan zehar egindako bidai harin bat. Zer generotan, izango nuke da, liburu ganberro badala. Ganberro, eta, hemen elkarrekoak esan zuten, liburu, xalaua zala, baina, xalaua eta ganberroa.